Zerbait berria eta interesgarria. Interesgarria eta divertigarria. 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 Interesgarria. Interesgarria. Divertigarria. Komunikazioa. Asko laguntzen dutela. Tailerra. Proiektua. Interesgarria. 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 Arrakasta izango litzateke ikustea alde batetik gazteek ondo pasatzen dutela, gazte hauek beteta atera daitezela, ikustea pixkanaka hemen ikusi dituzten baliabideak edo edukiak eta erabiltzen dituztela eta gero eta gehiago murgiltzen diala mundu digitalean euskaraz. Mundu digital horren erabilera egiten degunean, zintzo jokatzea, gizartean jokatu nahi degun bezala. Ez izatea mundu digital hori, konfiantza bat eduki beharko genuke eta denok mundu digital horren erabilera zintzoa egin. Eta ez guk gure musika egiteko ere bai pila bat erabiltzen dugu teknologia eta hola. Artistak aukera gehiagoak ate dozen artistak, behin etxean edo behin kabuzit sortzeko musika. Azkenian gu teknologia gabe ez genuke musika ingo. Osea, hasteko, gure musika edo dena ordena jozten da, gero egia da, instrumentu organikoak sartitugula, baina autotune gabe eta dozten programak etzen hain errexea izango etxean itea bakoitzak aldugun musika eta proiektua bateatzea hola atea den bezala. Ezagutza, pertsonen bizitza asko ezagutzea desberdin moduetan. Interneta. Ordenagailua. Ordenagailua. Mobila. Sare sozialak. Teknologia hitza. Ordenagailua. Irreala. Telefonoa. Chat GPT. Jokuak. Ordenagailuak. Gure jokoaren galderak dira jakintza orokorrekoak eta hor, besteok bezala ibiltzen dira. Erantzun onak ematen dituzte, portzentaia onak egoten dira, ikusten ditu gure jokoaren estadistiketan eta bai. Ondo prestatuta daude, irakasleen merituari izango da, edo ikastetxeena. Instagram. TikTok. Ingurukoak ikusteko. Lagunekin hitz egiteko. Entretenitzeko. Errezetak bilatzeko. Denbora pasatzeko. Divertitzeko. Entretenitzeko. Hitz egiteko. Denbora hiltzeko. Ne berdina, denbora hiltzeko. Denbora hiltzeko eta lagunekin hitz egiteko.